Hasi gaitezen sari banatzen, ipuina da oinarria, ta hirugarren saria dugu lehendabiziko harria, izkutaketan du izen buru oso egoki jarria, etorri zaite sarian bila, etorri zaite sarian bila, Eneko Etxeberria. Nere begien dizira, zuzenduaz urrutira, giltzapetua ez izateko, aldeginon atzerrira. Orduko nere aleginak utxean gelditu dira, barrote hauen barrukaldetik, joan nahi dut sorterrira, amesten degun askatasuna, iritsiko den tokira, garaipenik bihurtuko den, Euskaldunon aberrira, Euskaldunon aberrira. Mena ezinbesteko, izaten da ipuñentzat, bai aizea eta bai olatua, biak hartu ditu aintzat. Ikastolako neskatxa honek, ondo idazten du behintzat, aurten lehenengo sari handia, aurten lehenengo sari handia, ane iztu eta Kaixo, saba zer modu zaude, hauxe da nire galdera, naiz eta ez ginen ezagutu, baduzu zure adiera, pertsona ona, borrokalari sutsua zinen, pertsona ona gainera, eta zure izena ez dute, inoiz hartuko lurpera. Gudari oro moduan zinen, herritar guztion lagun, herriagatik borrokatzeko, bizia eman zenigun, sarritan jendeari laguntzen, bai gau eta bai egun, herri honentzat askatasuna, beste nahirik anetzenun. Urte hartako sufrimendua, guztiok dugu gogoan, erahil zituzten etxaiaiek, orain didabiz kanpoan, martxo hura arantza batekin, sartu ziguten kolkoan, baina zuk da kolorea, geratu zaigu ondoan. Inauteritan modan, daudenez erabat, honek ere gaibera hartu zuen aintzat, mutil rubioa da eta ipurterre bat, gelan geldi egoten bazeneki behintzat.
Bigarrengo saria Beñat intzarentzat. Bigarrengo saria Beñat intzarentzat. Hau ere ze fitxaje, eta ze mutila, baina piztu zitzaion buruko bombila. Beti futbola burun ta txoriak mila, asko harrotu gabe hurbildu dadila. Ander Usandia zatoz sari bila, Ander Usandia zatoz sari bila. Eta seigarren mailara, ta ipuinen salean hiru sariara, arrautza edo txita goiburu gixara, ipuinak idazteko nolako patxada, hirugarren Nerea Etxeberria da. Lehenengo saria da aipamen handia, estimatzen da neska honen ausardia. Zeinek ikusi nahi du bere irudia, aintzat hartu ditunez ikerta mendia, ipuinetan txapeldun Larraitz Garmendia. Azken saria, ez dugu ahaztu inola, hau ere beste neska bat dugu ezin ahaztu edo nola. Kontzentrazio leku zen Auschwitz, bazan mina eta odola, mila zorion bertsoengatik June Ugarte iraola. Mila zorion bertsoengatik